Yo no he probado, ¿has podido probar? Javi. Lau golpe utziko ditugu. Nik errango, bat, bi, hiru, lau, bale? Bale. Ara, guzti guti nekatuko zaten. Orduan itxoen, guzti guri lehen abiziko martxartzen. Zuek jo batera eta gero bukingo puskatu, bale? Batera, bale? Bat, bi, hiru, hau! Zagardoaren truke baita bizozen alde. Lana goiztan atxalde. Bat, bi, hiru, lau! Zagar joan lehan egarri.
Vale, txalo berba. Ongi, ongi. Bertzotik, koplatik koplara, lau golpe utziko ditugu. Nik errango, bat, bi, hiru, lau, bale? Ale. Ara, guzti nekatuko zaten. Orduan itxoen, utzi guri lehendabiziko martxartzen. Zuek jo batera eta gero booking dugu puskatu, bale? Batera, bat, bi, hiru, lau. Zagardoaren truke baita bizozen alde. Lanago izarratxalde. Bat, bi, hiru, lau. Zagardoaleak egarri. Zagardoaleak egarri. Zintzurrak ezin guzti lonote dagoenari. Vale, txalo berba. Ongi, ongi. Eraikitzen haste dira. Hau, bezalako dolare barroko. Hemen aurrikusi dezakegu etxia, aldamenian dakaun etxia, dala dolare honen jabia edo nausia esango genuke, etxe horren barru neoko zala bere garaian dolare gotikoa, eta gero eraikitzen dute dolare barrokoa. Dolare barrokoa aparteko egitura bat desberdina. Orduan hemen dolaria, kontuatzen zate hemen dolaria puskatze balima da, etxia ez da eroitzen. Dolare gotikoan bai. Alare badaude, ila 20. Mende arte martxan handian dolare gotikoa. Bueno, lehen esan deuna, 15. Mendian, 17. Mendian, Euskalduna dia itxasuen jabe. Filipinetan jokuten dia, txinuakin lehenengo aldiz, eta lehenengoak negoziatzeuenak Euskaldunak ea, mundu guztia horren bila zabien, Ameriketako bidaia, kolonena Amerika aldetik junda eta portuguesak beste aldetik junda, azkenean zan espezietara iristeko, eta India, Txina, Japon inguru hortan. Bueno, Euskalduna gea lehenengo aldiz lehenengoak txinuakin harremanetan sartze geanak, Filipinak, bueno, horko errege orde guztik Euskalduna di. Claro, horrek esan nahi du itxasuan kontrola. Itxasuan kontrola da, esklabia da sagardua. Marinelak sagardua edaten zuten. Aldiz, beste herrialdetako marinelak, portugesak, holandesak, genovesak, espainolak, frantzesak, batez ere edaten zuten ardua. Baina arduak, sagardua bezala, volumen handia eskatzen du. Eta ordu nahi zer egiten zuten, ardu hori destilatu, 10 litro ardotikan, bi edo 3 litro ardo, bi edo 3 litro brandi edo koñaka sortu,
destilatuta, eta gero jute zean tokia, hango ura desinfektatu koinak horrekin, brandi horrekin. Eta horrek berdin balio du, baina arazoa daka. Destilatua izan da, berotu egiten da, eta berotu eta irakindako likidoa bakize vitaminak eta mineralak galdu egiten dituzte. Orduan, beste marinela guzti, eskorbutua ezautzen zuen bezala Euskaldunak ez. Euskaldunak sagardua edaten jarraitzen dute, sagardua hartzitzen ari da edari bada, naiz eta binagretuta egon, 2 edo 3 urteko sagardua ona da oandikan edateko, mineralak eta vitaminak ez ditu galdu, eta orduan ez dute olako gaitzik ezautzen. Horratikan Euskal Marinelak mundu guztin famatuak dira. Eta garaioitan Europa guztiko estatutako jendia espioi lanetan ari da hemen ontzik nola eraikitzen ditugu burdinaren teknologia.